Damos la salida ya. Bye, bye. Un poquito más de emoción, a ver. Va, ¿eh?
Bueno, Juan Luis, Gernikako alkatie, hasi gara, eta betxu zelako ambiente dekogun hor. Ambiente darra eta... Eta zazpiko jaiak, segure duzu zen honen buruz? Bueno, laro eta zazpiko jaiak izango da, beste urtietako bezala, onak izan dizela, baketzu eta gazteize eta gaztiez gan ope, divertu inbigule geure artien alkartasun handi batekin. Zer sentiduten dozu alkate moduen txupinazo botak eron? Gauza asko sentitu eta emozio egiten da batez. Hau Ermosuri ikusi, jarrezio lan ikusi eta animuekin da zerrora egin asmonakin, pitzito persona antzako guztiz dela, emozionetan moko dela, nire egiten ez bentzet. Bueno, zer ingo zu jai honetan? Esateko, bueno, por ejemplo, adibidez, berbenatan jantzan, biribilketa, ez anonimetan biribilketara? Gorputzek agondet emadeu, biribilketa eta bestik eta bar, danak. Bueno, alkate batek gorputze ukibideu gauze guztientzako, así que... Oinar da abante dut, uste dut abanteko. Aurrera, Juan Luis. Barkalak inamiko, Ingogu. Zehal moduen zauzela Gernikako udaletxien, ezta? Ze sentitu zu hau Ermosuri ikusten? Bueno, ikusten da Euskadin onio jenti biziri dauela gogor, da ia hemen urtera olantxe ikusten baduz. Gauze bat, ikuste txotezarela jantzi, prakasul, arkondara zuri eta pañeloa, Gernikar baten moduen, ze gaitik? Bueno, hori neke gabera urtenan notelez, gero. Baina gaur kontzejal moduen da zelan, ez dara etorri Gernikar baten moduen jantzik? Bueno, ez da jagin hori normi eraten bala, eta horren gaurako dakit. Datorren urterako zigur, ez da beste laudeko zuze horrien hasi. Bizer, Andramari egunez, Gernikar moduen jantzitza zul da zuri. Claro, prakasulek, arkondara zuri eta pañeloa. Badakizu datorren urtien, egun honetan prakasul, arkondara zurile eta Gernikarren pañeloa. Bale, Jose Mari? Ederto.